Bueno, ba, hasiko gara. Ondo iruditzen baldin bazaizue, arratsalde on eta ongi etorriak denak saio honetara. Bueno, goizean hasi dugun jardunaldiari jarraipena emango diogu orain, eta goizean beste herri batzuetan ikusitakoa gurera ekarriko dugu orain, gure herrietara eta gure liburutegiara. Eta hasteko, ezagutuko ditugu jardunaldi hauek antolatu ditugunon liburutegietako zenbait erabiltzaile, horretarako bideo txiki bat ikusiko dugu hemen, bale? Aurrera Gorka nahi ez dunean. Axun, Bai. Hortxe, eseriko naiz. Sí, la biblioteca es lo mejor que hay para aprender, para todo. Que a mí me gusta un título o estoy buscando un título actual de hoy, de ayer o antes de ayer, lo puedo pedir y me lo pueden traer. Y lo traen exclusivamente porque lo pedí yo. Eso yo no lo he visto en ninguna parte. Si te gustan las películas, hay un montón. Si te gusta leer, hay libros. Si te gusta cualquier cosa, cualquier cosa lo vas a encontrar aquí dentro. Yo siempre busco libros, entonces, no sé, me gusta estar horas en la biblioteca mirando las cosas y aquí he encontrado muchos volúmenes sobre temas que me gustan, por ejemplo, literatura, historia del arte y música. Viene una profesora en Cruz Roja, en Aiaraldea, y viene con libros y nos lee en grupos. Yo me gusta leer porque antes no sabía leer, no sabía escribir. Por ejemplo, viene una carta, no sabía leer. Y ahora sí, sí mejor. Y hay siempre gente que te puede ayudar y tal, y estoy muy contenta, la verdad. Tocar a veces el ordenador y mirar la película, a veces las películas. Cojo también vídeos, uso también ordenadores. Además aquí es un espacio muy silencioso, muy agradable y me gusta, la verdad. Sobre todo en este momento que estoy haciendo una investigación para escribir un texto sobre temas medievales, me resulta muy útil venir aquí porque encuentro mucha documentación. Cuando utilizo el ordenador es para no perder contacto con mi país. Siempre estoy con las noticias, los periódicos, lo que pasa ahí. Estar siempre al corriente de lo que novedades, lo que hay. No estoy hablando inglés todos los días, entonces es muy fácil que con el tiempo se va oxidando en un nativo, increíblemente. Entonces es para mí muy importante ver películas actuales o lo más actuales posibles con la terminología, con la jerga que se usan hoy y que no se usan cuando yo era un chaval o incluso hace 20 años. Es muy importante, especialmente cuando vives fuera de tu país, mantener vivo el idioma. Me gustaría tener más opciones de leer libros en otros idiomas, por ejemplo, francés, italiano, inglés, porque me parece muy importante poder leer los textos en sus idiomas originales. Si yo echo en falta algo, sería la carencia de libros más actuales, D V Ds más actuales. Me encantaría que se abriera el sábado y el domingo. Para mí iría, vamos. Lo que uno quiere lo encuentra aquí dentro. Y menos mal que hay este sitio en Donosti. Ez dira txaloak entzun? Ja, oso ona. Bai, oso ona egon. Bueno, hau da, hauek dira gure erabiltzaileetako batzuk, hau da, Donostian gertatzen denaren islada txiki bat, baina gure herrietan ze gertatzen den, ze azken finean errealitateak oso desberdinak dira. Axun eta Esti, Axun Agiriano, Arrasateko udal liburutegiko liburuzaina. Bibliotekaria. Bibliotekaria. Eta Estibaliz Albizu, Durangoko udal liburutegitik gonbidatu ditugu gaur hemen gurekin egotera. Beste bi pertsona gonbidatuak zeuden ere, Junkal Torres eta Iñigo Medina, baina azkenean, bueno, ezin izan dira bertaratu gaur hemen. Orduan, bueno, ba, mahai inguru hau hiruron artean, egingo dugu eta, bueno, gaurko leloaren inguruan, hitz egingo dugu, ba, nahi dugun arte. Eta, bueno, ongi etorriak biek. Eskerrik asko. Lehenengo, Axun eta Esti. Eta zein izango den, mahai inguru honen helburua? Ba, pixkat, gure jardunaldi honen leloa ardatz hartuta, ba, alde batetik, leloak esaten duen bezala, immigrazioaz arituko gara, immigrazioa gure herrietan, immigrazio horren islada gure liburutegietan, liburutegietan ze nolako, kasu honetan Durangon eta Arrasaten ze nolako proiektuak landu diren, eta azkenik, ba, liburutegi eta liburuzain bezala ze nolako erronkak eta aukerak ditugun aurrean. Eta hasteko, eta goizean bai, denek uste dut esan dutela, goizeko jardunaldian ikuspegitik izan dugu hemen gurekin Maite Foisier, Kataluniatik Emma, eta gero Purtsenatik ere, Manolo egon da, Greziako proiektu bat ere ezagutzeko aukera izan dugu. Eta denek esan dute gauza bat, ezer egin aurretik gure errealitatea zein den ezagutu behar dugu. Eta hau da nire lehenengo galdera. Zein da immigrazioaren errealitatea bai, Arrasaten eta bai Durangon, Axun edo Esti, nahi duzutena? Bueno, ba, a ber, Arrasateko errealitatea, zer esango nuke nik, ba, a ber, ba, 2008tik, izen zala pixka bat etorkinen gorakadarik nabarmenena. Gero, justo hor, krisi garaian, hemen goizeko behatokiko pertsonaren hitzak entzun da, nik, pentsatu dut, ba, nire herrian ez dala horrelakorik gertatu, hau da, krisi ekonomiko garaian, 2008an, ba, bueno, datuak esaten zuten, ba, jaitsi egin dala migrazioaren fluxua, baina Arrasaten behintzat mantendu egin zan, behintzat ez zan gutxitu. Eta, bueno, eta mantendu da, eta beti gorara joan da, zera, kopurua, ez? Momentu honetan, 2018ko datuak aztertuta, ba, dakigu daudela 1600 inguru etorkin Arrasaten, ez? Atzerritar, ero, deituko genieke, eta ba, zera, herrialdeak ero nondik datozen aztertuta, gehienak hemen ere goizean esan dute, Latinoamerikatik, etorritakoak dira. Perfila, da, oso feminizatua, batez ere zaintza lanak egiten dituztelako eta berez emakumeak dira gehienak. Kopuru aldetik Latinoamerikatik dira gehienak, baina ez, Kolombia eta Hondurasek hartzen dute, ba, populaziorik, handiena. Baina, lurraldez lurralde aztertuta, Asiatik, dira, Marruekosetik, barkatu, dira, Marruekosetik dira, gehienak, eta horiek bai izaten diela gizonak, eta Pakistanetik ere, etorkin asko, hartu ditu Arrasate herriak, ez? Orduen, gizonak dira marrokorrak gehienak eta pakistandarrak, eta emakumezko, zea, biztanlego hori da, ba, Kolombia eta Hondurasekoa. Ba, 1700 inguru, eta horietatik, ba, familiak, haurrak, zaintza lanetan, ero besterik gabe langabezian daudenak, ez? Nik gogoratzen dut Arrasaten, ba, orain dala 10 urtero, ba, konturatu ginenean, ba, 12 ordenagailu geneuzkala helduen liburutegian, eta horrek ez zirela nahikoak. Ba, kanpotik zetorren jende guzti hau hartzeko, ba, egin behar zituztelako, ba, curriculunak, lan eskaerak, lanbideko tramite administratiboak, ez dakit, tramite horiek guztiak egiteko, ba, guk geneuzkan 12 ordenagailuak, ba, ez ziela nahikoak, ez? Ero fotokopiadorak, ero eskanerra, ero, bueno, ba, behar zutela, ba laguntza berezia horretan, eh? Gainera ez zeude, ez zuten prestakuntzarik, ba, teknologia aldetik eta abar, ez? Eta, bueno, ba, hori izen zan, ba, hori, orain dela 10 urte ero esango nuke, ba, gure, ba, lehen, zera, ez? Ba, pixka bat, begiak zabaldu egin genituenean, ba, errealidade hori, ba, hori, ez? Guk ondo-onduan geneukan errealidade hori ikusteko eta esan, ba, bueno, ja, ezin diogu hainbeste esfortzu eman katalogazio sailkapen, liburuaren aukeraketa zorrotz horri, ze gaur egun daukagun erabiltzaileak, ba, behar dituzte beste behar horiek, ez? Hau da, ba, nola egin curriculum bat, irakurketa errezako liburuak, hizkuntza ikasteko liburu gehiago, pixka bat, hori izen zan, ondala 10 urte ero gutxi gora behera, ba, guk derrepente jaso genuen zera hori, ez? Ba, ez? Eta populazio hori zegoen, ez bakarrik liburutegian, langabezian zeudenak, plazetan zeuden, ero medikuetan, eta hori ikusten genituen, ba, joaten ginen leku guztietara, ez? Eta, ba, Osakidetzan ero ikusten genituen, ba, bueno, ba, egongelak eta zeudela, ba, hori, ez? Ba, langabezian zeuden etorkinekin beteta, eta horrek, etorri zien gurera, ez liburutegietan egoteko, baizik eta lana topetako, baina lana ez bazuten, ba, bitartean, ba, behar zuten beste zerbitzu batzuk, ez? Hori izan zen gure lehenengoko, ba, zera, ez? Ba, irudia, ez? Ze erabiltzaileak ez ziela ohiko erabiltzaileak, ez? Ikerlariak, ero familiak, ero eskolarako behar zituztenak, ba, irakurketak, eta abar, baizik eta, ba, etorkinak, ero errefuxiatuak, ero lan bila zebiltzen guzti horiek, ez? Hori da, hori esaten zula Emmak ere, gure gizartea diversoa da eta diversifikazio gero eta gehiago, osea, gero gehiagora joango da. Esan nahi dut, hori izan zen momentu bat nun kontziente izan ginen agian hori bazela errealitate bat, liburutegitik kanpo gure herrietan, gero liburutegietara, ez dakit kasu guztietan, baina iritsi dena, eta hori da gaur dugun, egoera, eta, bueno, asetu behar ditugun beharrak ere, eta, Durangoren kasuan, gero sakonduko dugu ere zerbitzuetan, eta pixka gehiago eta proiektu konkretuetan. Baina Argazkia nahiko antzekoa da, nahiz da Durango apur bat handiagoa izan, bueno, ba, proportzionalki igotzen die kopuruak. Momentu honetan Durangon 30.000 biztanle dauz, ehuneko 8, claro, lehen, Maitek egin dauen, bereizketa egiten badugu, ehuneko 8, pasaporte atzerritarra daukiena. Baina osea, pasaporte espainola eukita atzerrian jaio direnak ehuneko 11 dira. Horrek gure dau esan, 10 pertsonatatik bat baino gehiago atzerrikoa dala momentu honetan eta Durangon bizi dala. Eta gainera, apur bat berak esan dauena ere gehituz, ze antzekoa da, emakume latinoamerikanoak dira gehien bat, eta, marrokiarrak gizonak, hori oso antzekoa da. Oneri gehitu biaiako azkenengo urteetan ikusi dala familien gerturatzea, gauzatu dala. Orduan, berez, aita edo ama etorri eta egon badie hemen da urte batzuk Durangon bizi, oin ekarri dabie euren familiak. Eta, bueno, horrek be itxura aldatzen dutza, ez? Apur bat, mapa demografikoari. Durangoko kasuan, Durangoko udalak deko immigrazio sail oso pote, bueno, pertsona bakarra da bertan lanian dauenak, baina deko lan ildo pila bat. Alde batetik dauko, programak, atzerritik datorren jendieri laguntzeko, nazionalitatea lortzen, hizkuntzan trebetzen, osea, ja hortik programa batzuk bera dauz martxan, eta gero beste, lan ildoa da, sozializatzea edo, ez, zelan integratu, herrian. Eta bibliotekak ja 15 urtetan, zuzenean egiten dau lan immigrazio sailarekin. Orduan, 15 urtetan, lan oso ezberdinak eta anitzak egin duguz kontu honetan, ez? Ba, bilduma erosteko diru laguntza jaso gendun, ba, aldatzeko hizkuntzak eta abar,. Hainbat eskolakaz egiten dugu lan, bibliotekan bertan irakurketa errezeko proiektuak dekoguz martxan, ba, hainbat lan ildo jorratu duguz, populazio edo immigrazio, bueno, jendeak behar daben, beharrizan horrei erantzuna emoteko. Eta beharrak eta orain deskribatu duzuten egoera hori ezagutzeko, harreman horretan oinarritzen zarete ere, gehiago zuen intuizioan edo ze ikusten dezuten gertatzen dena? Osea, hor badago komunikazio egoki bat, herriko beste erakunde batzuekin ezagutzeko benetan herrian ze gertatzen ari den, nahiz eta agian zuek beti hori ez jaso liburutegian. Osea, hor badago, bai, nolabaiteko informazio elkartruke bat, ez? Zein da herriaren zeintzuk diren beharrak, zein da, eta orduan zuek liburutegitik horri erantzun bat eman, datu horiek jasotzen dituzue, edo ere zuek ere nolabait adi egon behar zarete zuen kontu, antzemateko eta aurreikusteko zer eskaini. Hor badago bi Gure kasuan, esan duten moduan, eske dekogu lotura zuzena eta adibidez, bueno, atzo galdetu notzan nolan eguneratzeko datuak eta urtean zehar 600 kontsulta zuzen jasotzen dabiez immigrazio sailan. Horrek gure dau esan oso gertutik ezagutzen dauela, errealidadea eta horren arabera askoz errezagoa da. Beti geratuko da kanpoan, eh? Osea, ez dugu seguro erantzuna, urrunetik be ematen, behar dan guztiari, baina badau intentzio bat eta badau foko bat horretan. Orduan, claro, intuizioa hori, ez? Nahita Beste nahi ez. biblioteka batzuetan zer egiten dan, hori be hor dau. Eta gero azkenean, zeintzuk errekurtso dekogu zen, eta horren arabera badana moldatu eta eraiki, ez? Bai, Arrasaten kasuan esango nuke, aniztasun teknikari bat badago, baina gizarte zerbitzuen plantilla barruan dago. Eta berez egitasmo hau, gaur aurkeztuko dugudan egitasmo hau, eurak etorri ziren liburutegira, ba, gure elkar lankidetza eskatuz, ez? Gu liburutegia ez zan joan eurengana, nahiz eta guk intuizioz oro, aipatu duzu intuizioa, eta nire kasuan 30 urte lan egin dudalako haur eta gazte liburutegian, ba, ja jabetuta geunden, ba, bueno, ba, hor errealitatea lehen esan dudan moduen, ba, aldatzen ari dala, ez? Eta zure ohiko erabiltzaileak aldatzen zijoaztela. Orduen, bai, eurak, nik esango nuke, gizartea aurretik doala eta administrazioa, atzetik jarraitzen diola gizarteari, baina, bueno, horre programa bat gauzatu zan, gauzatu zuten eurak eta etorri zien nolabait, Arrasateko biblioteka dagoelako kulturetxe barruan eta behar zituzten be, instalazioak, eraikuntzak, gu geneukan, erabiltzaileen masa hori, ez? Eta hori horren lankidetzan, ba, gauzatu zan proiektu hau, ez? Baina nolabait, ba, gu ez ginen izan bultzatzaileak, ez? Baina, gertu geunden gure jarduerak eta gure irakurketa sustatzeko ekintzak ez zeuden hain urruti euren helburuetatik, ez? Nik uste dut horregatik, ba, sinergia ona eman zala elkarte eta teknikari hauen eta liburutegiaren artean, eta bueno, ba, aurrera jarraitu genuen, ez? Bale, eta udaletxeaz gain, zuen herrietan baduzue sare hori zabalagoa da, udaletxeaz aparte elkarlanean ari zarete herrietako beste erakunde batzuekin, ez bazaudete zergatik desiragarria izango litzateke ezagutzea gure herrietan ze nolako mapa daukagun beste aukerak sortzeko agian, no, zein da egoera kasu Guk modu puntualean, egiten dugu lan, herriko beste elkarte batzuekaz. Adibidez, azaroan eta gero bideo bat ekarri dugu, ikusteko, bideak gurutzatuz deitzen dan egitasmoan, hor bibliotekara ekarri nahi dugu Durangon bizi dien atzerriko jendien testigantzak. Aukeratutako herrialdearen arabera, ba, herriko elkarteekaz, koordinazioan egiten dugu programazioa. Ze bideak gurutzatuz, egitasmo barruan, esango gendun, zelan da, ekintza zutabea edo dala giza biblioteka, baina hortik hainbat ekintza antolatzen ditugu. Eta ahalegintzen gara beti ahal dan heinean, herriko, elkartekaz lotzea eta eurak. kontetako daukiena bibliotekara etorri eta kontatzeko. Ze azken finean, bueno, azken urte asko dira eta bueno, ba, gauzak egiten die eta batzuk aurrera jarraitzen dabie eta beste batzuk ez, baina gauza bat argi ikusi duguna da, beharrezkoa dala, eura kontatzeko dekiena, euren ezagutza partekatzeko aukera ematea bibliotekan. Hau da, sukaldaritza tailerrak egin doguz, euren herrialdeko janari eta gastronomia ezagutzeko, tango tailerrak egin doguz, Argentinako, bueno, giza bibliotekako liburu bat argentinarra zan, eta hau, partekatzeko, ipuin kontaketa saioak herrialde horietako bertako, giza bibliotekako partaide izan da, eta beste lan batzuk egiten da bezala, animatu eta bibliotekara etorri, bertako ipuinak kontetan, eta horre danak gure ahalegina behintzat ahal dan neurrixen, eurekin egitea da. Ze horrek bai emoten dotzo balore bat, eta azken finean ez da bakarrik guk eurei, gauzak eskaintza, hizkuntza refortzuak, azken finean eura dekie gauza asko eta oso interesgarrizak gure kasuan Durangoko herriari, interesatzen jakozenak, eta ikusi baino ez dau ze parte hartze kopuru daukogun eta zenbat jente hurbiltzen da bibliotekara egitasmo hau martxan daukogunean. Bai, Arrasaten kasuan badago elkarte bat, Ekin emakumearen elkartearekin guk lan egiten dugu eta programa, honen barruan ere parte hartzen dau ez da bakarrik liburutegia ero gizarte zerbitzuak, elkarte hau ere bertan dago, eta elkarte hori arduratzen da, etorkinak hartzia, harrera, orientazioa, ikastaroa, pixka bat, ba, bueno, euren, zeretatik ataratzen, eta bueno, ba, elkarte horrekin lan egiten dugu, eta ez nahi genuen, estutasunarekin, ez? Egia esan, igual proiektu hau izen dala, ba, gehiago, hau bultzatu dugula eta zentratu garela honetan. Eta gero herrietan, eta Arrasatek 20.000 biztanle ditu, handia izan zitekeen, baina bueno, egia da herri txikietan eta bertakoa izan da nik kasu honetan Arrasatekoa naizela eta abar, herriko eragileekin, interaktuatzeko, pertsonak ezagutu behar dituzu eta bertan bizi behar zara. Eta igual liburutegi guztietako langileen errealitatea ez da hori, batzuk igual, bertara doaz lan egitera, baina gero ez dago inplikaziorik herriarekin. Eta badaukazu zure erabiltzaileak direlako, bertakoak eta nolabait behartuta zaude zure, lan egiten duzun herri hori ezagutzera. Baina gero, igual ez daukazu hainbeste kontakto, hainbeste lotura, hainbeste interesa, hainbeste kuriosidadea. Eta nik herrietan ikusten dudana da, zera, ez di, eta da, bueno, ba, guk sukaldaritza ikastaroak ez ditugu liburutegian antolatu, eta zergatik, beste elkarte batzuetatik antolatzen dituztelako. Eta gauzia ez da be ekintzak errepikatzea, ez da? Ze, gazte sailetik, antolatzen badituzte, ba, ez dakit, ba, ez dakit, dantza ikastaroak, ero arrozen eguna, zuek ere antolatzen duzue eta guk Arrasaten ere antolatzen dute arrozen eguna, ba, igual gehiago da parte hartzea herritar bezala eta arroza jatea egun horretan, eta ez, zure esfortzua joen hori antolatzera. Dagoelako beste elkarte bat hori antolatuko dauena, errekurtso gehiagorekin, kontakto gehiagorekin, eta abar. Orduen, herri txikietan ero, gauza asko antolatzen dira, gauza asko programatzen dira, eta nik uste dut be, liburutegiak ez garela izen behar be, gauzak, asko errepikatzearen aldekoak, ez da? Claro, Ez dut esaten zure kasua danik, baina, Hori da. igual, goizean ikusi dugu Almeriako herri txiki hori, Murtxa, Murtxena, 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 Murtxena. bai. Igual, eragile kultural bakarra bera da, ez da? Eta orduen, inplikatu behar da hainbat ekintzetan, eta holako ikastaro bat, eta hizkuntza ikastaroa, eta hau eta bestie. Baina herrian baldin badaude, 6 hizkuntza akademia, hizkuntza eskola, ez dakit zenbat. Bai, hori da gure kasua. Bai, bai. Osea, ze egingo duzu zuk? Beste hizkuntza ikastaro bat, Hori da. ez? Eta jendeak esango du, buf, hori, ez? Baina kasua, Bai, osea, justu guztiz hori da. ados nau, baina, gure kasua da bardina. Guk ez dekoguz irakurketa klubak hizkuntza ezberdinetan dauzelako ja, Bai hizkuntza eskola, zein beste arlo batzuetan, eta guk ez dugu ikusten hori errepikatu behar danik, ez? Bai. Bai egiten duguna da, eta dekogu Durangoko udaleko hainbat sailegaz koordinazio lanak. Espazioa eskaintzen dugu. Apur bat, bueno, ba, adibidez, bardintasun sailak dauko andragunea deitzen dan espazioa, eta hor hainbat ekintza burutzen dabiez. Ez dabe gure elkarlan hori behar, bertan daukielako, badekoguz gauza puntualak elkarregaz egiten doguzenak, irakurketa klubetan igual koordinazio lanak egiten doguz, baina beste hainbat sailekin gizarte ekintzagaz. Ba, adibidez dekogu irakurketa errezeko talde bat, bueno, adineko pertsonakaz, bibliotekara datozenak ze gero erabiltzaile bihurtzen dira. Eurek ez dabie ikusten bibliotekako espazioa euren espazio bat moduen. Orduan, ekintza horrek bultzatzen dau edo laguntzen dau, ez? Eta sukaldaritza tailerra esan dut, gehien bat, burura etorri jaten lehenengo gauza dalako azkenean ezagutza partekatzeko helburu bat daukolako, berdin dozta zeretan, ez? Adibidez, immigrazio sailean daukie denboraren bankua, hori, eta gu biblioteka da bazkidea. Horrek gure dau esan. Hor, bazkide bakoitzak erakusten dau dakiena. Eta trukatu egiten da. Ba, nik iturgintzako lanak egiten badakit eta erakutsi ahal badut, ba, emongo dut tailer bat. Eta gero bueltan beste batek erakutsiko, nik uste dut azken finean bibliotekaren funtzioa, literatura, liburuak, ordenagailuak, hainbat zerbitzu ukiteaz gain, izan behar dela espazio bat non bakoitza dakiena partekatzeko aukera daukon eta jasotzeko be bai, ez? Orduan, errepikatzea eta zentzu barik, ekintzak antolatzea, eta seguramente hasi ginenean hori, ba, azkenean ez daukazulako esperientziarik edo, bueno, ba, hasi berri zarelako eta prueba error emon behar dalako, egiten duzu gauza asko borondate onagaz, baina denborak esaten dut, ba ez, hau hemendik ez, ez? Eta azken finean, konturatu garena da, partekatzea hau edo espazio hau bihurtzea danontzako leku bezala dala, behar duguna edo helburua izan behar dana. Azken finean, inmigrante izan edo ez. Ze, nahiz eta jende asko herrikoa izan, biblioteka igartzen dau espazio arrotz bat bezala, ez? Horra bakarrik doiez, ikasleak, listo, ez dakit. Azken finean gure helburua zer izan behar da. Nahi dabenak eta behar dabenak bibliotekara hurbiltzea behar dauen hori, bilatzeko, tailer bat, liburu bat, ordenagailu bat edo elkarrizketa bat edukitzeko espazio modura, ez? Azken finean gaur, bai goizean baino ere ikusten ari garena da, errealitateak oso desberdinak direla eta herri bakoitzak aztertu behar duela berea zein den eta agian ezer egin aurretik hori lehenengo kokatu, ez? Ze sare dagon eta hortik aurrera antolatu ze behar dauden, nork eskaintzen duen zer eta liburutegiak hor zer eragile bezala, zer, ez, espazio bat eskaintzeko, zer azkenean da denon artean herrian dauden behar batzuei agian, ez, ba, erantzun bat ematea. Bai. Eta hori, ba, Durangon behar batzuk egongo dire, Arrasate beste batzuk, Donostin, bueno, beste nolabait erabateko hiri bat da, Ondarru da beste bat, egoera oso desberdinak daude. Nik ez dakit gero hor, beste sortu zaigun beste galderetako bat, goizean ere agertu da. Nola orekatu, ez, ohiko zerbitzu horiek, ba, bai, mailegua, ezagutzen ditugunak, eta orain, implementatu edo gehitu behar ditugun beste hauek. Eta ze nolako hartu emanak sortzen diren hor, bai, erabiltzaileen artean, ba, zatozelako gastronomia edo, tailer horretara, eta de paso ja aprobetxatzen dugu, jartzen dugu ez dakit, liburutegiko ze material, eta horrek eramaten du erabiltzaile horri, ba, liburu bat hartzera, bideo bat hartzera, beste hori, oreka hori nola gauzatzen da, o besterik gabe modu natural batean? Bai, gure kasuan modu natural batean gertatu dala esango nabe. Ez dala interferentzi bat, elkarbizitza normala ematen dala horretan. Bai, eskatzen dute erabiltzaile hauek denbora egotia eurekin. Ez? Ba, tramite administratibo horiek ero behar dituzten, bueno, ezintasun teknologikoak direla eta eskatzen digute laguntza eurekin, bukatu arte tramite guztia. Eta hori guk da igertzen duguna, ba, igual pertsona bakarra dagoela, ero bi pertsona asko jota, ba, helduen liburutegiaren espazio handi horretan, eta pertsona batek behar badu 20 minutu ordenagailuan zuk berarekin laguntzeko, ba, azkenien zu daukazu sentsazioa hori ez dala zure lana. Zure lana dala, Ba, mostradorean egotea, telefonoa, kontsultak erantzutea, eta abar, ez? Orduen, bai sortzen du holako ezinegon bat, erabiltzaile batek eskatzen dizunean RGI-ko diru laguntza behar dut, eta zu konturatzen zara hori premiazkoa dala, eta behar duela, eta gainera ez dakiela ondo hizkuntza, eta ez dakiela ordenagailua erabiltzen, eta gaur bertan egin da bazkide erabiltzeko ordenagailua. Guk bai igertzen dugu, bai biblioteka soziala eta horren alde gaude, baina benetan baliabide personalak ez direla nahikoak izaten liburutegietan, jende multzo guzti hori behar bezala, hartzeko, ez? Eta hori, hori bai da, guk ikusten dugun, arazo ero ezintasun bat, ez? Bestalde gure perfila izaten da askotan, oso profesionala, eta nik, haur eta gazte liburutegian egon nintzenean, han etorkin batzuekin izandako, eztabaida eta istilu baten ondorioz, eskatu nion udalari, behar genuela, Arrasaten badago figura oso interesgarri bat, eta da kale hezitzailea. Eta berez, gizarte zerbitzuetatik eta gaztedia sailetik bideratutako langileak dira. Langile baldintza eskasetan, hau da azpikontratatuak eta abar, baina oso langile entregatuak dira, eta euren helburua da, arriskuan dauden gazte horiek hartu, lehenengo behatu, plazetan, konturatu zein egon daitekeen egoera latz batean, bai familiarra, bai lagunen artean, bai eskoletan, joaten dira ikastetxeetara, errekreo patioetara, eta pixka bat kontrolatu pertsona batzuk, ez beti etorkinak, bertako jendea ere, eta bullyinga jasan dutenak, ero, ez dakit, eta gazteekin lan egiten dute. Nerabeak, eta abar. Eta holako figura bat eskatu genuen liburutegian, gurekin batera, haur eta gazte liburutegian, gazteekin lan egiteko holako figura bat eskatu genuen guk ere, hori ez, perfil horretako pertsona bat behar genuela. Ze beraiek ondo ezagutzen dute pertsonak, familiak, eskola egoerak, irakasleak, eta guk horra ez gara iristen. Ez iritsi eta segun ta ze egoera sortzen diren liburutegiak, ez gaude prest horri erantzun egoki bat emateko, ez? Bai. Agian identifikatu ahal duzu, baina ez dakizu zer egin, ez dakit ze istilu gertatzen baldin bada nora jo, nori deitu, edo, izan ere, orain justu Emmak aipatzen zuen, hori Bartzelonan, hori bi hezitzaile sartu dituztela liburutegian, eta horrek izugarri aldatu duela. Bai. Ez dakit Durangon ere behar hori nabaria den, edo Nik Emari entzun dut iruditu jata beharrezkoa dan pertsona badala, guk ez dekogu, eta ez dut uste hori Epe motzera etorriko danik. dugu, ez dut uste, ez. Bai. Bai. Halan dabe, komentatzen zenuen, eta nik hor bai ikuste dut immigrazio saileko lanak guri pisu asko kentzen dozkuela, ze tramite guzti horrek egiteko, RGI eskatzeko nazionalidade formakuntza ikastaroa dauki, ez? Bai. Orduan, ja bideratuta dauke, hezkuntza ez formala dan, aspektu horrek eurak, immigrazio sailetik ja eskaintzen dutzi, orduan pisu hori guk ez dugu horrela sentitzen, claro. Bai, Eta hori, bai. claro, zuri entzun da, ba. Bai, eta badago Arrasaten ere harrera eta orientazio zerbitzu bat elkarte batetik ekin emakume elkarte honetatik, ez? Baina hala ere gero praktikara, Zuengana zuzentzen dira. Liburutegira datoze, etxean ez daukatelako wifirik, Bai, osea hori nabaritzen dugu, Egia da, ordenagailuak, gu be 12 ordenagailuekin hasi ginen, baina ja bakoitzak bere smartphonea daukonez, on wifia da. Eta kanpotik be wifia hartzen danez, plaza txiki bada, baina hor jesarria guraldi ona badau eta wifia kontsumitzen dabi, eh. Hori zerbitzu, Bai, bai, bai. Bai, hori nik uste dut denak kontziente garela, hasiera batean igual ez, baina hori ez da zerbitzu bat, bai noski entxufe bat zerbitzu bat da, liburutegia bera, esparru bezala, dohaina goxoa, osea, hori guztia, zerbitzu bat da. Hori nola esaten zuten goizean ere, ze nola erabili gantxo bezala? Nahi baldin badugu. Osea, gero beste zerbait eskaintzeko, beste, erakusteko, behintzat aukerak, azkenean igual guk ez dakigu esaten edo esaten zuten ere, bisibilizar gure lana, ez? Hori da. Hori, ba, begira, hau guztia duzu hemen, agian ez zera ez da konturatu egin entxufea, fenomenal, eta agian igual te interesa, igual ez, eh? Ez etorkina esateagatik interesatu behar zaizu liburutegian gertatzen den dena, baina igual, ba, bueno, behintzat, zerbitzu hori eskaini eta nik uste, jarraitu aurretik ikusi ahal ditugula, sartu ahal garela zuen ja proiektu behintzat Durangoko bideoa ikusiko dugu, ikusiko dugu estik aurkeztuko dugun proiektua, eta hortik aber ze ondorio, eta gero ja Xunekin ere hitz egingo dugu, Arrasateko beste proiektuei buruz. Oin, bueno, bideoa da, azken 5 urteetan, bideak gurutzatuz, Cruzando Caminos deitzen dan egitasmoa, martxan jarrita dekogu, datorren hilean egingo du, beti azaroan egiten dugu, eta egiten dugu giza biblioteka bat. Urtero gaia aldatzen da, eta aurten aukeratu dugu gazte migratzaileak izatea protagonistak. Eta egin dugu bideo txiki bat eurekaz da, minutu bat, eh? Da, superpolita da. Ba, Gorka, mesedez, bideoa jartzen baiguzu. Bai, ez? Mi libro se titula La integración del inmigrante en la sociedad vasca. Mi libro es Más allá de las fronteras. El título de mi libro es La migración desde la perspectiva de un estudiante de enfermería. El título de mi libro es Mi viaje de Marruecos a España. Mi libro habla sobre mi infancia en República Dominicana. El título de mi libro es Nicaragua, tierra de lagos y volcanes. Bueno, eta nola joan da, nola, ze gertatzen da horrelako topaketetan? Ze, zuek pentsatzen duzute gaia, pertsona gazte hauek kasu honetan, nola aukeraketa nola da edo beraiekin eskaintzen diezue eta animatzen dira? Ze Bai, kasu hau berezia da, bueno, eta asko igarri da pandemian movida, maskarilla, distantzia, ez da gertatu orain dela urte biko igez be oso arraroa izan zen historia honekin, baina orain dela 3 urte izan ziren, 6 migratzaile emakumeen, testigantza jaso gure gendun Biokisa bibliotekan. Eta euren artean, bueno, batzartzen gara aldiro, apur bat, pues, jakiteko zeren inguruan berba ingo dabien, bueno, eta euren artean hiru ziren, bi marrokiar, Peruko bat, Argentinako bat, Ghanako bat, eta errumaniarra. Bueno, total, ze, claro, Marruekoseko emakumean egoera edo Argentinako batena, pues ez deko zer ikusi. Bat esaten, no, es que no sé si voy a poder venir porque mi marido... ¿Cómo que tu marido? A tu marido ni caso, tienes que... Osea, hor sortzen ziren elkarrizketa batzuk beste egoera baten ez dienak emoten, eta izan zen super, super polita. Oin, a ber, erabaki gendun gazte migratzailean, gaia, ba, gorroto diskurtso hau eta ze apur bat nazkatuta gaudela denon moduen, ez? Eta gainera egin zan diagnostiko bat, oinarrizko formakuntza institutoan, eta bertan etorkin gazte pila bat dago. Eta identifikatu zan gabezietako bat zan, herriko giroan ez zauziela integrauta, zeukila lekurik. Eta, bueno, hori jaso gendun, diagnostikotik puntu hori jaso gendun, da pentsau gendun aurtengo gaia, pues, interesgarria izan ahal zala, ez? Gazteak, egia da, bi dauzela institutu horretan, formakuntza institutu horretan, baina berez ez diela Durangon bizi. Eta, bueno, baina joan ginen institutura, hitz egin gendun gazte talde bategaz, eta, hasieran animau ziren lau, eta bi geratu dira azkenean, eh? Baina, eta gero luzatu gendun, ba, Durangon jesuiten etxean, harreran dauz, Marruekosetik etorritako gazteak, eta gero Veronikan immigrazio sailak daukon sarean, be bai galdetu eban, eta, Noelia adibidez, neska esan dauena,. La inmigración desde la perspectiva de enfermería, estudiante de enfermería, bere amak parte hartu zauen, orain dela lehen esan dututen, osea, que azkenean sare bat sortzen dela hor, ez? Eta esan do, ba, aurten arraroa izan da, ze bilerak be izan die hotza, distantziagaz, maskarillagaz, ez dala emon be hori elkarrizketa sano, bueno, sano edo, ohiko bat eukiteko Bilera bat. Aukerarik, baina, bueno, bideoa egiteko super parte hartzaile, gogueka, bueno, errestu dozkue dana. Eta, bueno, bideoan Durangoko leku esanguratsuak die, gure mezua honegaz gure gendun apur bat, ale, kanpotik etorri zarie, baina Durangoko parte zarie, hori gendun, isladatu nahi gendun modu baten. Eta bideak gurutzatuz egitasmoan barruan, hau ekintza ardatza edo oinarrizkoa bada be, horren inguruan jorratzen die, ba, hitzaldiak, erakusketa bat egongo da, ipuin kontaketa saio bat, Virginia Imazek dauko talde bat, bardin, Marruekosetik etorritako gaztieka sortuta, bueno, ba, ipuin kontaketa saioa euren eskutik izango da, Amets Arzallus etorriko da Euskarazko irakurketa klubeko tailerrera, taldera, Miñan liburuaren inguruan hitz egiten, bueno, apur bat, ez? Testu inguratu gure izan dugu, bibliotekan ja berez dekoguzen ekintzak, ba, gai honegaz, ez? Batzu barriak dira, etorriko dira Save Childrenekoak, ikuspegitik be bai, migratzaileak, integratzerako orduen dekozen arazoak eta horren inguruan hitz egitera. Eta gero, eta hori beste, programazio batzuetan egiten dugu, ikastetxeetara goiez. En la calle deitzen dan dokumental bat proiektatuko dugu, Gipuzkoako, arrazakeriari, sos arrazakeria uste dela, ez izena? Bai. Sos razismokoak etorriko die, DBH lau eta batxilergoko klaseetara, dokumentala ikusiko da, eta dokumentalean parte hartzen dabiezen gazte bardinak berak egongo die, eurakaz, dialogo edo elkarrizketa batetan. Orduan, proiektua apur bat, giza bibliotekagaz hasten, bueno, bukatzen da, baina bueno, bera da ardatza eta inguruan. Eta azkeneko partaidea, Fertxik egingo dau Nikaraguako sukaldaritzan inguruko tailertxo bat. Aurreko, bueno, orain dela bi edizioetan emakume bakoitzak tailer bat emon zauen. Hori zan, aurten ez dugu lortu, bueno, ba, egoera ez da halako emon, baina apur bat, hori da. Eta adibidez, orain dela 2 urte egin zenuten hortan, ze orain honetan zaudete eta ez dago perspektibarik oraindik, zein ondorio, gero, ze gertatu zen hor? Ze nolako ezagutzen ziren aldez aurretik, gero horren ondorio izan da beraien artean edo beraien eta beste Durangoko batzuen artean harremana sendotu edo behintzat, hasi da edo ez dakit zerbait? Ez daukogu, hola, dekoguz feedbackak puntualak, baina ez dakigu gero Badakigu guk eurekin ze lotura egiten dugun, eta eurak ze oroitzapen edo ze modutara bizi izan dabien hori. Gero luzetara herri barruan euren artean bai, euren artean daukie hor, ez, mantendu dabia batzuk gehiago, beste batzuk gutxiago. Baina, claro, horrek gero zaila egiten jaku, ez? Apur bat ikustea horrek ze mamintasun hartzen dauen. Baina lehen komentatzen genuen ere, agian ze polita den, ez? Liburutegi batean espazio bestela eskaintzea, berdin dio nondik zatozen edo bertakoa zaren, amankomunean duzun interes baten inguruan zerbait sortzea. De la gastronomia, de las, lehen esaten zenuen zuk, hori konponketa, zuk konpondu, nik konpondu, azkenean, Manolok ere esaten zuen goizean, ditugu hiru publiko edo perfil edo erabiltzaile mota ezberdin, baina helburua da ghettoak ez sortzea. Hori da. Sortzea, interes amankomun bat eta guztiak elkartzea liburutegian, ez? Hori bada. Osea, hori lortuta, behintzat, izan ahal da abiapuntu bat, denok elkarrekin eta bizitzeko eta Helburua hori da, argi eta garbi. Hori da, ez, holako ekintzak, egin ahal badie bakarrik, ezagutza partekatzeko, eta ez hainbeste, sentsibilizaziorako edo gorroto diskurtso horrek apurtzeko, pues hori izango zen ideala. Osea, azken finean, hori denbora bankuan hori egiten da, bakoitza dakien azaltzen dau. Ez dau hor, printzipioz ez dau, aurre ikuspe-, esan esaten da, prejuizioz edo ez dago, ez, iritzi, ez, hor egiten da, partekatu. Pues hori izango zen ideala. Baina ez bakarrik immigrazioan, ez? Pertsona nagusiekaz, gizarte ekintzagaz dekoguz hainbat, irakurketa klub, lektura fácil, irakurketa erreza, ba, Gorabide, Abifes, ba, arazo mentalak, arazo, azken finean biblioteka izan behar da danontzako espazio bat, baina ez, lema moduen realidade bat izan behar da. Osea, behar duzun horretarako erantzun bat aurkitzea bibliotekan. Eta beraiek egin ahal duten eta egiten duten ekarpenarekin lotuta zuek Arrasaten ere landu zenuten, ipuin kontalarien, Arrasatetik mundura, mundutik Arrasatera, ez da? Bai, Zertan datza? mundutik Arrasatera gehiago da Arrasatetik mundura baino. Baino. Nik uste dut Arrasatetik mundura dala apurtxo bat handi usteko <laughs> leloa, baina egia da, bai, ipuin kontaketan ero ipuin kontakizunak izaten dira, hori da, egiten dana. Eta hau esan dudan bezala, gizarte zerbitzuetatik eta Ekin emakume taldetik etorri zitzaigun gonbidapena guk ere parte hartzeko. Orduen, hasi ginen 2015garren urtean, eta, aurrekontua dator dana gizarte zerbitzuetatik, hau da, gonbidatzen ditugu, kontalariak. Kontalariak ez dira profesionalak izaten, adibidez, lehenengoko kontakizuna, ero lehenengoko, jarduera izen zan Sahara. Arrasaten Saharako jente mordua dago, oso ikusgarriak dira euren jantziak, nik ordura arte, 2015garrenea arte, horrek, traje luze, distiratsu, koloretsu horiek ez nituen bereizten zien pakistandarrak ero Saharako jantziak, on ja bereizten ditut. Desberdina dira koloreak eta buruetako zapiak eta danak. Orduen Saharako, emakume pare bat gonbidatu genituen eta horrela da, horrela egiten da guztietan, euren herrietako ipuin bat ero bi kontatzera, euren tradiziozko ipuinak ero euren, ipuin bat, abestia, incluso dantza egin izan dute, kontatu eta kantatu, ero, nahi dutena. Eta eurak euren hizkuntzetan eta gero, pertsona bat euskaldunak kontatzen du ipuin hori, euskeraz. Orduen ikusleak dira, diversoak, hau da, anitzak, dira euren, inguruetakoak, euren familiak eta eurentzako sekuleko aukera da hor egotea, gonbidatua izatea, eta gero, ludotekako haurrak gonbidatzen genituen, ero ikastetxekuei esan, orduen elkartzen zien, bai, bertakoak, bai, apur bat, ez gentrifikatzeko ekintza, ez bakarrik, mundutik Arrasatera, baina arrasatearrak ere nahi ditugu parte izan, ez? Orduen, aurrekontu txiki bat zegoen, eta, 100 euro ematen zitzaion borondatez kontua kontatzen zituen horri, baina baita 100 euro itzulpena egiten zuen horri, Orduen, egin genituen, 2015garren urtean hasi ginenien Sahara, baina gero hemen daukat zenbat herri pasatu dien bibliotekatik, guk egiten genituen kartelak, eta izan dira Sahara, hori izan zan lehenengoa, gero jarraitu genuen, Arrasaten, islada zuten, taldeak ziren, ez? Venezuela, Nepal, Mexiko, Pakistan. Nicaragua, Alemania, esaten duzu, bueno, Alemania ez da bereziki, en fin, Europakoa da, baina, bueno, ba, Alemana ikasten zuten, interesatuak bazeuden Arrasaten, eta orduen, ezagutzen genuen Alemaniaz jatorriz, zeuden pertsona batzuk ja herrian errotuta familia euskaldunekin, eta liburutegiko erabiltzaileak zienak, orduen esan genien, Dirk, zergatik ez animatu zuk ipuin bat kontatzera, eta bueno, Alemania. Eta baita, etaratzeko, beti, guregana etortzen diezenak lan bila, amodio ero maitasunaren bila etorri dana ere bada etorkina, ezta? Eta, bueno, Japon, eta Senegal, Marokotik, Brasil, eta azkenak izan dira 2019garren urtean, Kongo, Kolombia, eta 2020an egon zan etenaldi bat, pandemia zala eta on, 21garren urtean, orain udazkenean edukiko dugu beste herrialdetako bat, ez? Eta orduen, gutxi gora behera, bizpahiru ipuin kontaketa antolatzen ziren urtean zehar, eta urtea amaitzeko, Ja profesionalak ekartzen ziren, ero antzerki talde bat, ero herriko kontalari profesionalak, ero Virginia Imaz, ero, bueno, ja, holako festa bat modukoa, ez? Bai. Esan bezala, aurrekontu guztia zan gizarte zerbitzuetatik jartzen zana, eta gehiago elkarte eta liburutegiaren lana zan, kontaktuak egin, kartelak osatu, gela atondu, eurei harrera egin, eta abar. Eta horrela mantendu izan gara, 2015garren urtetik. Giza liburutegiak ere egin izan dituzue, Bai, bai, ez da? giza liburutegia egin eta izan dugu. esperientzia Bai, ondo. oin datorren astean edukiko dugu, guk gonbidatzen ditugu bai migratzaileak, baina baita herriko jentia. Orduen, aurten kasualidadez, Perutik etorri diezen bi pertsona dauzkagu, baina kasualidadea izan zitekeen, leku desberdinetako pertsonak, baina nahi gabe konturatu ginen, ari ginela kontaktuan, bi pertsonakin eta biak ziela Perukoak. Bat Arrasaten ezkonduta eta bere migratzaileen esperientzia kontatuko diguna, eta bestea, dauko emakumeen txokoan, zuen Andrazko txoko horretan dauka irakurle feministaren talde bat, eta bi horiek dira nolabait, mundutik Arrasatera etorritakoak, baina gero dago, mediku bat, eta gonbidatu dugu, berak paliatiboetan lan egiten duelako Arrasateko ospitalean. Iñaki Peña, igual ezaguna egingo zaizue, pelikula bat ere badu, dokumental bat, Aulki hutsak. Iñaki Peña gonbidatu dugu, Arrasaten lan egiten duelako, gonbidatu dugu, beste, neska bat mindfulness eta yoga irakaslea dana, baina unibertsitatean ematen ditu mindfulness klaseak, eta tesia egin du horren inguruan, beraz, akademiatik ere onartu dute, erlajatzeko teknika guzti horiek beharrezkoak ditugula, ikasleak beharrezkoak dituztela, eta orduen, gonbidatu dugu pertsona hori ere bere hitzalditxoa, bere solasalditxoa ematera. Orduen esan bezala, 7 lagun gero erretiratuta dagoen lana utzi duen musika irakasle bat ere gonbidatu dugu. Bere musika bizi esperientzia hori kontatzeko, eta abar, esan nahi dut, izaten diela migratzaileak, gazteak ero ez, eta gero herriko jentea ero beste esperientzia kontatzeko prest dauden horiek, ez? Eta zuen esperientzia hau ikusita gaur seguro, bueno, hemen gero ere etxean, streaming bidez jarraitzen digutenen artean egongo dira liburuzainak edo, bueno, beste eragile batzuk, baina batez ere guri dagokigunez, agian buruan zutena kezka hau, baina ez zekitela nola abiatu, nondik eutsi, ez, horrelako proiektuei. Liburuzain bat, bihar elkartuko dira, agian astelehenean, eta begira ze interesgarria ostiralekoa, gure herrian ze gertatzen da, zer egin ahal genezake zerbait. Ze esango zeniekete zuek? Ni gaur Amaia zenean elkartzen gera gure lantaldea, eta nondik hasi, etorkinen errealitate horri erantzun egoki bat emateko proiektu bat martxan jartzeko lehenengo pauso bat, zein izango litzateke? Hombre, Pixka galduta gaude igual batzutan. Nora jo, Baina hasi norengana. dugun zuk egin duzun lehenengo galdera hori, ez? Apur bat errealitatea zein da, ez? Hor galdera horreri erantzuna bilatu, ez, seguru ez duzu ez dagoela edukiko igual momentuan, baina nork erantzun ahal dau, galdera hau? Eta uste dut lehen Emmak esan dauela, pentsatzen duzuna hein, osea, ez egon pentsetan, eta, berez, adibidez, azkenengo, proiektua ikusi duguna Grezian, errefuxiatuen kanpuetan, horrek ipintzen dozku apur bat, ez? Errealidade supergogorra, eta hor ideia badau, eta horren atzean, oin ja finantziazioa daukia, baina finantziazio oso gitxigaz hasi ziren. Osea, gure esan, egiten dozuna, prueba, eta urtetako Prueba error. Bai, Ez? eta ondo badoia aurrera, gauza txikixekaz hasi, esan daue bai, Manolok uste dut esan dauela, ez? Proyectazos de no sé cuántos mil euros que se gastan, no sé qué porcentaje en protocolo, eta gero benetan bali, igual ez gara hasi behar proiektu oso handiekaz. Eta, gauza, xumeagoak eta. Eta igual helburu labur edo txikiagoakin hasi. Nik uste dut liburuzainak ero bibliotekari guztiak eta biblioteka eurak diezela informazio zentruak. Guk dakigu gauza asko, eta kontrolatzen ditugu gauza asko, eta pertsona asko, eta kontaktuan gaude, eta galderak egiten ditugu, eta eurak desiatzen daude ekarpenak egiteko. Eta oso eskertzekoa da, hemen Greziako proiektu horretan jo zuten mutil gazte horrengana, eta gaur egun koordinatzailea da. 25 urte, bai, 2 urtetan iritsi. Claro, eta ja hor zegoen aurkezten eta orduen guk ere gure liburutegietan, benetan behar duguna da, nik uste dut, gogua gure eremuetatik ateratzeko eta irekiak izan eta erronka horri aurre egiten badiogu, nik uste dut gauzak erraz etor daitezkeela guregana eta guk eurengana joen eta, osea, hor, elkartruke bat. Bai, elkartruke aberasgarria danontzat dala, ez? Zeintzuk izan dira, zeintzuk esango zenukete izan direla zuen zailtasun handienak? Baliabideen aldetik, ez dakizula nola iritsi, pixka, ez Bai, dakit. nik uste dut arazo hasieran behintzat, erronka handixena, kontetako geneukana heleraztea izan dala. Komunikazio, ze proiektu batzuetan, bai, nahiz eta dana oso txukun dana antolatuta eduki eta programazio, ez gara heldu izan jendearengana. Edo igual, zuk esan duzuna, badakigu zer dan behar dana da batzuetan, bueno, ni nire kasuan esan dut, igual buru gogor jartzen gara, ez hau da helburua, hau da lortu behar, hau gure dugu komunikatu, eta igual ez da momentua. Eta nik uste dut erronka izan dala, eta baina, bueno, urte asko dienez, ja, apurka apurka bazoiez heltzen, baina nik uste dut erronkarik eta handiena izan dala, komunikazio hori, ez? Heleraztea, zer geneukan kontatzeko, bai, nik uste dut baietz. Ez dugu egin proiektu super handixek, orduan errekurtso aldetik eta beti izan die gauza, xumeak, ez? Eta apurka apurka, bai lortu dugu finantziazio gehiago, udaletxetik sailak parte hartzeko goguekaz horrek errekurtsoak ekartzen dauz. Baina, bueno, urte askotako ibilbidea da, azkenean. Bai, gure kasuan, egitasmo hau guretzat oso erosoa da. Guk apenas ipintzen ditugu baliabideak, da kartela egitea, komunikazioa zabaltzea, bai, nik uste dut, holako saturazio bat dagoela ipuin kontaketaren inguruan. Osea, ipuin kontaketa nietako asko larrei antolatzen dira liburutegietan. Ba, igual joko beharko genuke beste gauza batera, ez dakit ikastaro gehiago, tailerrak, makerspace, ez dakit zer, ez? Ba, ez dakit, baina, antolatzen ditugu ipuin kontaketa, ederrak, oso, kontalari onakin, eta abar, honek, profesionaltasun maila, askoz ere txikiagoa daukate, orduen, claro, igual entzuleak etortzen diezen haurrak, ze ekintza hauek normalean izaten dira haurrentzat, 5 urtetik aurrerako haurrentzat. Orduen, ez dira profesionalak esan bezala, eta orduen, nekea sor dezake entzuleen artean, esan ez, uf, eske ze gaizki, eta on hitz egin du, urduz, eta zer esan du, eta orain itzuli behar du, hor interakzioa ez zan erreza, ze, claro, umeak ez dute disimulatzen, orduen aspertzen badira, benetan aspertzen dira. Eta orduen hor helduak pixka bat urduriago jartzen ginen, esan ez, uf, ez dakit oso ondo atera zaigun Senegaleko kontaketa, ez? Bai, dantza eta bitxia da, eta deigarria eta ikusgarria. Baina gero benetan, zer ateratzen dan hortik, ez dakit, ez? Ezagutu duela, gauza desberdin bat, ero jarduera desberdin bat, ez? Ez dakit, nik, ipuin kontaketarekin nago pixka bat krisi baten moduan, ez? Esaten dut, jo, igual, Ados nago, ez? Konpartitzen dut. Eta, Bai, ez? eta proiektu horietatik haratago, egunerokotasunean adibidez, liburutegian, ez dago proiekturik, gaur ez dator ez ipuin kontalari bat, ez dago giza liburutegi, eta irekitzen duzu liburutegia eta hor dituzu erabiltzaile desberdinak. Nola da elkarbizitza hori? Ze erronkak planteatzen dizue egunerokotasun horrek? Más allá de hori, ez dago ezer ez, betikoa. Badator bat, esertzen da, entxufatzen du, badator beste bat, aizu, dago entxufea jarrita, ez da okupatzen du nire lekua, nik behar dut ikasteko horrelakoak, ze gertatzen da liburutegian? Eta nola kudeatzen duzute hori? Ba, aldan moduan, guk oin dekogu, bueno, a ber, biblioteka dau, Durango ez dakit ezagutzen duzuen, Andramariko portiko handi hori. Ez. Bueno, ba, hor jendeak lo egiten dau. Ba, biblioteka zabaltzen danien, komunera, garbitzen, afeitatzen, claro, biblioteka handia da, barria da, oso garbi dau, eta, bueno, ba, eta gero hemerotekan dekoguz butaka oso erosoak, eta ba, siesta botat, bueno. Bai. Eta oin azkenengo asteetan dekogu gizon bat, andaluza dala uste dut, berbaiteko moduagaitik, ez dau maskarillarik jarri nahi, jan egiten dau, baina jan, que se prepara la ensalada, osea, gure dut esan, eta edan egiten dau, eta mozkortuta egoten da. Eta, hau izan da gure, elkarbizitza arazoa, azken Baina hori da, astean. hori Orduan dauz jesartzen da ordenagailua dauzen lekuan, gazte pila bat dago hor bere, ba, ikasten edo batzar gelan, eta zelan egiten duzu, pues bueno, ahal dozunik eta ez, eske ez dakit, bueno, ahal duguna egiten dugu, Baina, osea. bueno, horrelako egoerak ematen direz, osea, edozein erabiltzailerekin esan nahi dut, Bai, bai, hori bai, da, bai, osea, bai. ez daude, hori da, Ez dinotut hau dalako hori da, azkenengo bai, bai. atzo, pues da zer egin behar dugu, eta ja, bai, esan jako pare bat bider, da bai, etortzen da hurrengo egunean, esan da, ja, eske ez dut bihar gehiago, ez dakit zer. Bueno, hau da gure holan, ez? Anekdota edo aste honetakoa. Baina, bueno, hori estremoa, baina gero egixe da, ba, onduan, osea, elkar bizitzen emon behar da, behar izan oso ezberdinetan, ez? Eta zelan egiten dan, ba, pazientzia asko ga suposatze dut, eta dakit. Bueno, konta iguzue zuek, Zuek. ez? Errealidadeak dauzkazuen, ez? Bai, ez dakit galderarik dagoen, nire azken galdera izan behar zen, pixkatea, erreferenterik duzuen gaur goizean, ja bukatu nahi nun honekin, ez dakit nork esan duen zehazki, oso ondo dago begiratzea beti Dinamarca, porque ez dakit ez, baina gure errealitatea gurea da. Orduan, guk hemen daukagu, zuek hasieran deskribatu duzuten errealitate hori. Durangok berea, Arrasatek berea, Donostik berea. Etorkizunera begira, eta gaur egun, erreferenterik duzue, inspiraziorik, eta zuen, helburuak eta ametsak zeintzuk diren, arlo honetan, Ze gustatuko litzaizueke gertatzea, liburutegian, kanpo, pertsona etorkinekin, kanpotik etorritakoak edo, nahiz eta hemengo zuk esan zenuna, ez, nazionalitatea izan, kanpoan jaiotakoak, ze lortu beharko genuke hor? Nik uste dut, fokoa eduki behar dugula gazteengan. Hori dala gure erronka momentu honetan, ze haurrekin oso ondo funtzionatzen dugu. Irakurketa sustatzeko kanpaina guztiak gehiago enfokatzen dira haur eta familietan. Eta incluso espazioa konpartitzen ditugu haur eta gazteak, leku berdinean, eta nik uste dut niretako esperientzia aberatsa izan zen, Zaragozako la Azucarera, egoitza ezagutzea, ondala pare bat urte, bakarrik gazteentzako zera da, uste dut 12 urtetik 25 urtetara bakarrik, direla, euren hartzaileak, euren erabiltzaileak, eta gazteentzako, ekintza asko antolatzen zituzten, eta eraikina bera ederra da. Eta, hori, eurentzako leku erosoak, baina butakak, sofak, ez dakit zer, bueno, han pasatu nuen asteburu zoragarri bat, bertako arduradunarekin, Maricruz Anzinekin, etorri zana ona be aldek antolatutako ikastaro bati esker, bere proiektua eta euren, egoitza aurkeztera eta horretaz hitz egitera. Eta, bueno, gogoratzen dut handik etorri eta, jo, euren altxariak eta nik argazkiak ateratzen euren rotulazioa, dana zan deigarria, ederra, euren proiektuak eta abar, eta iritsi nintzenean, haur liburutegira niretako be bazan haur eta gazte Arrasaten da 0 urtetik 16 urtera. Eta orduen, batzuetan elkarbizitza hori be ez da oso harmoniatsua izaten, ze gazte horiek 15-16 urtekuek ez daukate zer ikusirik 4 urteko haurrekin, eta danak daude gutxi gora behera konpartitzen espazio berdina, eta nik uste dut, gazte horiek eduki behar dutela euren esparru propioa. Euren, ez dakit, grafiti, mural, euren, ez dakit, ez direla egon behar. Haur liburutegietan. Eta handik etorri eta ba hori, leku eroso horiek haur liburutegitik, haur eta gazte bibliotekatik desagertuta zeuden, hor apalankatzen zielako, nire lankideen ustez, apalankatzen zielako gazteak ezer egin gabe, mobilekin bakarrik. Eta ez gara konturatzen eurak behar dutela espazio propio bat horretarako, wifia, entxufe bat, eurei berdin zaiela gure apalak, ero gure liburu, azkenengo liburu berrien erosketaren gomendioak. Eurak bilatzen dutela, elkartzeko gune bat, egoteko gune bat, igual ez dutelako dirurik batxutxeak erosteko, ero musika kontzertu batera joateko, eta gainera 16 urteko gazte horientzat musika kontzertu asko bez daude. Orduen, claro, eragozpena egiten bazuten eta traba egiten badigute, 14, 16, ero 14, 18 urteko gazte horiek, eta gure pentsamoldea baldin bada gehiago, gu gara leku isil bat, kontzentratzeko eta tal, hor talka daukagu, ez? Gure profesionalaren aldetik, ez? Bakoitzaren ikuspuntu desberdin horrekin, hori da niretako erronka, pixka bat zure ametsak ero zure helburuak eta eguneroko errealidadearekin, talka egiten duzula, ez? Gazte horiek izan ahal dire jatorri ezberdinetako pertsonen elkarbizitza horren eredu edo abia, ez dakit, bueno, bada edo txikitatik hasi eta nola lortu elkarbizitza hori eta liburutegi izan dezala herrian, horren erreferente bat, ez? Nola hori gero eraman beste zuen Niretako hori da, erronka eta zailtasun, aldi berean zailtasuna eta pixka bat asignatura pendiente, ez? Gazteei, ze, haurrekin errezagoa egiten zaigu, ero, erosoagoa da. Ez que izan ahal da egun Esponja batzuk dira haurrak, ez da? Baina gazteekin, hor, ostia, gu be erretiratzen gara apur bat, ez? Ero, mamu hori da, pixka bat esaten diguna, buf, eske nerabeak adin zaila da, jo, eta adin zaila da, ero ez, ero aukera da. Zuek berdin ez di, eta Bai, nik uste dut hau dala, dan, bueno, eske Baina bereziki, beste herrietako nerabeekin, hori da. Ez, Orduan ez. pixkat, Ez, uste dut, gaurkora hori da, pixkat orokorrean. orokorrean, eta gaur hori da, orokorrean hor badago. Eske izan ahal da, gaia beste jardunaldi batera gazteak eta bai, hori, bai. Nik uste dut danok, nabaritzen dugu. Ez da eurentzako espazioa, hori. Horregatik eta gaurkora ekarrita eta pixkat, hori, etorkinengan pentsatzen eta pixkat erabiltzaile talde horri begira, kontutan hartuta talde horren barruan egoera oso ezberdinak direla eta pertsonetaz ari garela, pixkat, zuen nahia hori. Erronka edo etorkizun ideala izango zan, kanpotik etorri edo bertakoa izan da, biblioteka izatea zuretzat behar dozun horrentzat erantzuna topauko dozun espazioa. Niretzat hori da, baina ez bakarrik, hori edo gazteentzat, ze ez da, momentu honetan, zein jende asko durangarra dana, eta ez dabela biblioteka ikusten bere espazio modura. Osea, hor frente asko dekoguz, ez bakarrik, eurekaz, osea, eurentzako hori posible izango ez etorkizun ideala, ez? Hori da. Bueno, ez dakit, zuek galderarik daukazuten, kezkarik edo beraien proiektuen inguruko beste ezer jakin nahi dezuten. Bai, bueno, ni hasiko naiz, hartuko dut mikrofonoa, da bideoan entzuteko batez ere, eh? Interesatu zait asko hori kale, nola da? Kale hezitzaileak. Hezitzailearen figura hori aipatu duzu, eskatu zenutela. Bai. Lortu zenuten? Ez. Ez zenuten lortu? Bale. Eta da berez, Arrasaten dagoen udalak daukan figura bat, ez da lan bat? Ez dakit, beste herrietan egon daiteke, seguramente guk ez genuen hori deskubritu, eh? Bai. Nonbaitzetik etorri zan, ero bazegoen beste herri batzuetan. Ez dut ezagutzen beste herri batzuetan dagoen, baina bai, oso figura interesgarria da. Oso interesgarria da, bai. Bai, eta beharrezkoa. Beharrezkoa guri, haur eta gazte liburutegian asko lagundu digute, kale hezitzaile horiek harremanetarako eta Bai, ze guk ez genituen istilu bat izan eta ez genuen ezagutzen, ba, mutil hori, horren familia, nora jo ez genekien, ja ari ginen, ez dakit, udaltzainera deitzen, eta bueno, ba, figura honen bitartez saihestu dugu, Ja, konplikatzea gehiegi arazoa, ez? Eta bitxia zan, baina kale hezitzaile hauek ez zien herrikoak, beste herri batzuetakoak zien, eta ezagutzen zuten gazteen errealidadea gu baino hobeto. Por supuesto, gu baino hobeto. Ba ez, horri erantzuteko, Arrasaten esan duzu ez zenutela ezagutzen, ni Tolosako realitatea ezagutu dut, eta han ere hasita zeuden, ba, duela urte batzutatik kale hezitzaileekin harremanetan, jarrita, kale hezitzailea ez dago liburutegian, baina, elkarlana dago, harremana dago, eta, bere bitartez ezagutzen dira liburutegitara datozen, haur horien edo gaztetxo horien, errealidadeak. Eta saiatzen dira laguntzen, ze azkenean horiek ere bilatzen dutena da espazio bat. Txiki txikitatik, ze bere ikaskide gehienak extraeskolarretan egongo dian tarte horretan beraiek ez daute aukera hori, orduan liburutegia izan daiteke espazio goxo bat, eta bueno, ba, gauza interesgarriz hornituta, baldin eta interesa badute, baina behintzat espazio goxo bat, ordenagailua dituzte, etxeko lanak egin ditzakete, euskeraz ikasi dezakete, informazio gehiago daukate hor, eta orduan asko etortzen dira, edo bideratu dituzte kale hezitzaileek beraiek ere, ba, egin dute liburutegirako bide hori erraztu. Eta orduan liburuzainek bai behar izan dutela ezagutu, ez? Horiek nor dira, zer dute, ze laguntza behar dute, eta behintzat, jakin, ez? Eta, bueno, bai, behintzat edo zer gauza gertatzen dala, edo arazoren bat, edo zerbait, edo beharren bat dutela, behintzat jakin zein diren beraien benetako beharrak. Eta figura hori, ba, bai, elkarlanerako erabili dute. Bai, eta hori jakinda gero ja liburutegian daudela aprobetxatu, agian hori erakusteko ze eskaini ahal dien liburutegiak. Osea, que benetan interesgarria da. Bai. Eta euren neskamutiko taldeak hor bai, etorkin asko zeuden. Asko zeuden. Besterik? Surne. Bezala. Bueno, Estik aipatu duena ere, maiz, liburutegi askotan topatu dugun arazoa izan dala, etxerik gabeko jendea eta ba, behar bada baditu zerbitzuak, non esku-hartze handiak izaten diren, ba, adibidez, jantokietan, ez dala bakarrik jantokia egiten, jantoki lana, baizik eta horri erantsitako hainbat, bideak saiatzen, eta, edo lota, baina, beste kontua da, eguna non pasa, eta askotan eguna non pasa, bai goixo alde batetik, negua delako, eta baita, nahiko era aske batean, esan nahi dut ez arautuan eta baizik eta bueno, hor jakin nahi nuke ea bidelagunak topatu dituzuen edo nola kudeatu duzuen. Egia da, gizarte ekintzatik, bueno, Durangon dau Urepel, Etxepel, barkatu, deitzen dan zentro bat, etxerik ez daukienentzat, albergue modura edo funtzionetan dagoena. Baina, pues asko ez dauz prest joateko. Eurekin irakurketa errezeko klub bat egiten ahalegindu ginen, bueno, kaos bat izan zan, ze agertzen zan behin bat, beste inor, ez? Eta, pues hori da apur bat, ez? Bideratu ahal izatea, udalak eskaintzen daben beste zerbitzu batzuetara, baina ez, normalean ez jaku erraza egiten, Ez jaku erraza egiten. Baina, bueno, proposamena beti hor dago, behintzat. Bai, bai, guk, azken hau kontau dutzutena gatazka potenteak eduki dugu, claro, ze erabiltzaileak hurbiltzen die, claro, hau bigarren solairuan da. Eta claro, ba, superalto berbetan, bueno, pues, egoera gogorra, claro. Bai. Ba, zero, zero, zero. Claro, azkena da polizia edo udaltzaingoari deitzea, bai, claro. Bai, bai, nolabait, kutsu disziplinario hartzea eta Bai. Bai, eta egize da, ez jakula errez egiten guri talde moduen, kalera bota eta ezin zara etorri, beti gauz. Bueno, beste aukera bat emongo tsau, da beste hurrengo espada, ja, eske ja hirugarren bidar da, baina bueno. Askotan ere arautu beharreko gauza izaten da. Eske ez da bera bakarrik, ja azkenean da, bueno, ba, bera dekola hor bere eta Hori alde batetik eta bestetik, bueno, ba, debekatzea toki publiko batean sarrera pertsona bati, ezin duzu hala nola kudeatzea. Bueno, berak ja baina arrazoia ziren ja holan, ja begi bistakoak, bestela Indarrezkoak. Bai, indarrezkoak, bai. Baina, bueno. Bueno. Ba, beste, ez dakit, besterik, ez baduzute, gure aldetik besterik gabe eskerrik asko. Gaurko eguna partekatzeagatik, oso interesgarria izan da goizean entzun dugun guztia, oso interesgarria, bereziki interesgarria gaur arratsaldekoa ja gurean ze gertatzen den, ke batzutan hori ikusten dugu ezinezkoa eta egin ahal da, ikusi dugun bezala egin ahal da, gogoa, elkarlana, eta prueba error, bildurrik ez, Temak esaten zuen ere, bildurrik ez, ez? Gurea ezagutu eta saiatu. Orduan, bueno, ba, Zuei eskerrik asko bai, gonbidatzeagatik eta ostiral arratsalde batean hemen egoteagatik gure egitasmo aspergarri hauek entzuten. Bai, eskerrik Mila asko. esker. Zuei.